Gaur egungo bizi eredua krisian dago, eta ez da jasangarria. Egoera horri buelta emateko aukerak egon badaude. Ta jakina, aukera horiek gauzatzeak aldaketa sozial eta politikoa dakar, baina gure eguneroko bizitzan ere aldaketak egon behar dira. Gizarte bidezkoagoa eta zuzenagoa eraiki nahi dugu, bizitza eta planeta zaintzeko. Hori lortzeko, funtsezko sektoreak eraldatu behar dira. Hala nola, elikadura sistema, energia sistema, zainketen gizarte antolaketa edo ekonomia. Bizitza eredu jasangarriak eraikitzea pertsona guztien erantzunkizuna dela uste dugu. Eta baterako lanarekin eta askotariko ekimenak abian jartzearekin baino ez da posible izango. Kooperatiba eremutik, gizarte mugimenduetatik edo tokiko politika publikoetatik besteak beste. Horregatik, Euskal Herrian zehar ibili gara alternatiba hurbilak ezagutzeko. Elikadura burujabetza, trantsizio energetikoa, zaintzak, edo ekonomia sozial eta solidarioak bizitza eredu jasangarriagoetara igarotzen laguntzen dute.